Bueno, gazteok serio jotzen duela, earki haitu diebik mano a mano joz, oso ondo bikote. Bueno, eta ia amaiera iristen, urrengo bikotea Maitane Iturrioz eta Garazi Larrañaga izango ditugu. Maitane Iturrioz, bilagunakoa deu, eta 10 urtekin hasi izan trikitea jotzen Julen Alonso irakasle zolarik. Baina txiki-txikitati datorkio trikitearikiko zaletasuna. Trikitixe ikasi eta demora gutxira txapelketetan parte hartzen hasi zen, eta baita txapelketan bat irabazi ere. Garazi aldiz, Azpeititik datorkigu, 8 urtekin hasi zen pandero ikasten, imuntzo irakasle zuela, eta txikitatik datorkio panderoaren zaletasuna, txapelketatan parte hartuz, eta, bueno, bien erten elkarrekin txapelketatan joez duten arren, erromeri, bien artean dabiltzagoain, soinu eta panderoa joz. Orduan guke, txalo bero batez, ongi etorringo diogu. Aurrera, bikote!